¿Qué pasa, gentufilla? Arratsaldeon eta ongi etorri Sarrean Berri telebista honetara. Bueno, gaur etxeko bizitza programa berri honeri hasiera emango diogu, gaur lehenengo saioa izango da, hurrengoa 19 igandean, eta hurrengoa 25 ostirala hor izango da azkenengo saioa. Bueno, programa honetan tarte ezberdinak edukiko ditugu, batez ere elkarrizketentzako tarteak, bueno, etxean zaudeten jende ezberdinarekin hitz egingo dugu, euren berri izateko, eta bueno, gai ezberdinetaz hitz egiteko. Beraz, bueno, bai gonbidatu nahi zaituztegu, zuen etxeko 40 hau irudikatzen dituzten, bideo, argazki edo historia ezberdinak bidaltzea, azkenengo programatxoan bideotxo bat egiteko zuen 40 hau irudikatzen duten bideo guzti horiek batuta, ez? Orduan, gonbidatzen zaituztegu email honetara bidaltzea, sarreanberri@gmail.com, ikusi duzu ezelako nivela, hemen agertzen da, te cagas. Ta hori, bueno, besterik gabe hasiera emango diogu programari, gaur hasteko auzokide ezberdinen bideotxo bat daukagu, eskerrik asko lagunak, eta bueno, hemen euren agurra. Kaixo lagunok ta ongi etorri gaur etxeko bizitzara. Elkarrizketa ezberdinak ta barre batzuk behar bada. Hilabete bat etxean sarturik, naizta daroa gunez jada. Irribarrea ezin da galdu, tinko jarraitu behar da. Laizter auzoko kaletan zehar, berriz elkartuko gara. Hurre! Da, auzokideon bertso ekarpen hau eta gero, hasiera emango diogu elkarrizketen tartetxoari. Gaur lehenengo programa izanik, pentsatu dute ideia ona zela, Sarrean Berriko kideren batek hartzea, eta bai telebistaren inguruan, eta bai auzoko jaien inguruan, eta beste gauza batzuen inguruan hitz egingo dugu, eta sorpresatxoren bat egongo da tartean bai. Bale, osake hasiera emango diogu. Arratsaldeon Iñaki, zelan gabiz? Arratsaldeon, egunon, gabon, ja ez dakigu zer den, ez egun den, ze ordu den. Guztiz gadoz, bai. Bueno, lehenengo eta zelan zaude, ezinbesteko galdera, zelan konfinamendua. Ondo, pasatzen doa segunak eta pizkanaka entreteniduta aldenarekin pasatzen dira egunak. Gainera ni 6 hilabete kanpoan egon naiz eta orain ja konfinamendua hasita aterrizatu naiz hemen, así que oraingoz ondo. Bueno, Sarrean Berri telebista, Iñaki, proiektu berria, auzoko eta auzokideen artean egindako proiektu berria, zelan sortu da ideia eta, nondik atera duzue telebista egitearen ideia edo zelan? Sarrean Berri telebista hemen konfinamenduan sortzen diren gauza gehienak bezala sortzen da horrelako Skypeko elkarrizketa batean, batzordeko jendearekin pentsatzen zer egin aldugu auzo honetan konfinatuta eta hien etxeetan aspertuta dagoen auzokide guztiekin. Eta horrela sortu zen Sarrean Berri telebistaren ideia, auzokidek bakoitzak zeo zer eginda egitarau divertigarri bat osatzearen ideia. Oso ondo, eta bi aste inguru daramagu ja egitarauarekin, apurtxu bat gehiago igual, eta ze balorazio egiten dugu lehenengo bi asteetakoa, jendeak erantzun du, gustatu zaio ideia? Egia esan, nik uste du jendeari asko gustatu zaiola, eta jendeak oso ideia ameno moduan jasotzen duela, zaio laburrak dira, ezagutzen duzun jendearenak, eta oso ondo funtzionatu du. Honen aurretik galdaka hone antzeko oso zer egin zuten ere, eta komentatu ziguten jendeak oso ondo hartzen zuela, eta egia da. Guztioi gustatzen zaigu gure auzokidea edo biztaz ezagutzen dugun hori sukaldatzen edo programatxo bat egiten ikustea, ez? Orduan, ondo. Bai, azkenean auzokideak eginako zeozer, ez? Eta etxetik etxera, errezetak, spinning saioak, eta dantza saioak inkluso, ikusteko aukera izan dugu. Eta importanteena ikustea aparte egiten duena ere
entretenitzen dela. Gutxienez saioa prestatzen badaukala lanerako motibo. Bai, nik ere investigatu behar izan dut guztia hau zelan egin eta zelan bideoak montatu eta baitu. Badaukazio zer berria ikasita honi esker. Eta bueno, irudi Urkullurekin hitz egin omen duzuela, ezta? Sarrean berriren exitoa dela eta apurtxu bat lusatzeko asmoarekin eta komentzitu duzue. Lehenengo kartela atera eta berehala proposamen asko heldu zitzaizkigun, hasi que Urkulluri dei bat egin, konfinamentua lusatu 2 astez eta beste 2 aste daukagu egitaraua betetzeko. Así que 26 arte badaukagu distrakzioa. Sarrean berriren Instagramean. Oso ondo, eta zer topatuko dugu hurrengo asteetan, Iñaki? Denetarik eta zuen auzokidei okurritzen zaien edozein pedrada. Kontzertuak, eskualdaritza saioak, denetarik, egia esan. Ikuskizunak, antzerkia, bakoitzari okurritzen zaiona irekita dago eta oraindik ere irekita dago nahi duenak bere saioa egin dezan. Bai, entzun duana gaitik, kartelean agertuko den gitarauaz aparte, beste atxoren bat ere egongo da hor tartean, eta inkluso norbait orain animatzen bada ere zer berria egiten, tartea dauka egiteko, ezta? Tartea eta itzakirik ez. Hori da, sare sozialetan igoko da, eta bueno, egon nadiz, gitarau zehatza bertan aurkituko duzu, egunez egun aldatzen doa, eta bueno, sorpresatxoak topatuko dituzu. Eta bueno, apurtxu bat gaiz aldatuz eta bueno, Iñaki, auzoko jaiak aurten, bai, zer gertatuko da, segurazki, bueno, ja zer prestatuta zeneukaten, 3 eguneko egitaraua planteatzen genuen, kriston saltoa. Jarriko diguzu apurtxu bat horren gainean eta kontatu apurtxu bat zelan dijoan asuntoa? Bai, auzoko jaiak. Bueno, nik izango dut, ni kanpoan egon naizela eta hitz egingo dut jai batzordean lanean egon den horren izenean, baina esan bezala ni konfinamenduan heldu naiz, baina bueno. Maiatzerako jai batzordeak bazeukan beste salto bat emateko asmoa eta 3 eguneko jai batzuk zeuden ja kasi antolatuta, bertako merkatariekin eta orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Oraingoz importantena da etxeetan gaudela, egoera hau pasatzea, egoera honi aurre egitea eta ikusiko dugu zer gertatzen den maiatzean, ekainean edo bueno. Egoerak egunetik egunera aldatzen dira eta jai batzordeak ere momentuan baloratuko du eta erabakiko da. Ia jaiak nola ze formadutan egiten diren, baina oraingoz garrantzitsuena apirila hau alik eta modu alaienean hartzea eta aurrera egitea, baina bueno, berririk daukagunean jakingo duzu. Oso, Iñaki, zer iruditzen zaizu pasan urteko bideotxoa ikusten badugu apurtu bat memoriak refreskatzeko? Nostalgiko jartzeko. Hori da, venga, aurrera bideoa.
Bueno, eta pasadan urteko bideotxo hau ikusi eta gero, da memoria preskatu eta gero, gurekin ditugu Galder Perez eta Ane Zabala, gure pasadan urteko txupineroak. Eta bueno, lehenengo eta behin, ni apur bat girotuko naiz, bai, ikusten zaituzte parranda ambiente txuan, que ni bai. Hobeto, hobeto. Hori ja da after looka baina, bale. Harrapatu dudan, aboa ez daukat eskura orain. Bueno, galderan, arratzaldeon, ezinbesteko galdera. Zelan zabiltzate, zelan dara mazue konfinamendua, batea pasatzen zabiltzate konfinamendua? Bai, evidentemente, Bai. konfinatuta gaude elkarrekin, eta, bueno, la moduz, jende guztia moduan. Montaña rusa, egun batuen dan goian, beste batuen dan behan, goian, gora, bera, gora. Eta hortze. Bueno, orain hobeto. Orain igual goian gaude. Bai, orain txe momentuan, bai, kara, pues, jaietako zera esenez. Egia, lehenengo asteako super txarto, gia esan, oso txarto, gauza dira moduokoak dira. Orduan gerokarekin ja pizka kontzienteago izan da eta ondo gaude eta osasunez ondo, eta orduan eta umorea etzaigu falta, eta nahiko ikusten zaizue, bai. Baina nahiko kontziente, kontrakoa badirudi ere, bai. Oso ondo, ni igual ja esan dezakegu oitzen apurtxu bat, ez? Ja da no gabiltza gure rutina berriekin eta... Bueno, txoritxo batek esan ditu bai, kirola egiten zabiltzatela, lehen egiten ez zenutena... A tope. Ez gaitu zuen ezagutuko. Porque egiten dugu tabata goizean, gero hip-hopa, ordu beteko kirola egunero. Bueno, quien me ha visto, quien me ve. Bestela guztiago amaitzen denean, ez dakit nola aguantatuko ditugu batak bestea. Bai, hori bai. Kirola da, gimnasiak salbatuko gaitu, ez pagaitu poesiak salbatzen. Eta poesiak ez gaitu salbatuko, así que gimnasia izango da. Bueno, ya que kirolari zabiltzaten, komentatzea bai ikusten dagoen jende guztia jakin desan, Sarrean Berri telebistan, Urkorekin euskal dantzak egiteko aukera deko zuela, ia egunero, espeak bai txutirekin, eta gero konpentsatzeko hainbat sukaldaritza errezeta. Gaur Imanol daukagu torrijak egiten erakusten. Eta bueno, jarriko gara materian apurtxu bat, jaiei buruz hitz egiten egon gara, Iñakik apur bat komentatu dugu, urten agian, zinezkoa izango dela, pasan urtean ezagutu genituen jaiak ospatzea, baina bueno, hasi gara alternatibak pentsatzen eta esan dugu, ostras, aber galderretan ideiaren bat daukaten, baina lehenengo Iñakik galderatxu bat egin nahi, zakiz ez sospetxa daukan edo lehen komentatu didazu Iñaki. Komentatu den ideietako bat izan da, Galder eta Ane nahiko haserre zeudela, pasaren urtean txupinero eta pregonera edo, bueno, izan zirelako eta aurten beste batzuen bila geundelako, eta ez den nahi beste inorri izatea, eta ez dakitia zuek egon altzareten virus honen atzean, edo ez dakizien duen. Super zintze piniko naz. Bai. Virusa guk asmatu gendun, entera uginean, beste pregoilari batzuk egon barzirala, bla, bla, horrek kristo mina mondosku, eta azkenan, bueno, pues, se nos ha ido de las manos, asuntoa. Hemen diparkamena mundu guztiari, eta, bueno, en fin. Bueno, Iñaki, negoziatu beharko duzu hauekin, gogorra dira. Nik uste dut garaiz bagaude, honekin amaituko baduzue, zuek izan pregoneroak, eta jarriko dizuegu limusina bat etxetik estenatokira, eta behar duzuen catering guztia, baina amaitu honekin, ja. Oin berandu da. Gauzak ondo pentsatu behar dira inaurretik, Konsekuente izan behar da, baina, bueno, urrengorako pentsatuko dugu norekin sartzen garen. Bueno, eta torru urterako ja libre, vale? Bilkitxaroko honek arriskutsua dira, Iñaki, kontuz. Oso arriskutsua gara, hori argi euki. Bueno, eta hasi beharko gara pentsatzen konfinamendua bukatuta, gainera justo jaiak izango ziren, gutxi gora bera konfinamendua bukatu eta gitxira, baina agian ezin ditugu ospatu pasan urtean bezala, zer egingo dugu? Badago ideiari jai batzordetik, Iñaki, Ane, Alder, zure badaukazu ideiari? Kale gira bat, eskurrik esku horan, un poco de contacto, baina eskuekin. Baina, Vale, guanteekin eta hori, baina...
ez dakit, ez? Kalez kale. Zeu zer holanik ez da. Nik uste zapidantza. Ezin da egin. Zapidantza modan ipiniko da. Zebeira. Hartu behar, elkarrekin distantzia. Orduan, zapidantza jarriko dugu modan, holan, eta holan ja listo. Eta gainera, etxezeteko zapidantza ingo dugu. Danok ere etxea superdotore, orduan. Zenbat etxe dekogun bizitatzeko, ez? Pues ya está. Dantza pizka bat, ez? Ez dakit, nik hori faltan botatzen dut. Kontzertuetarako hula jopa jarriko dugu dantzatzeko. Gerria jarri dugu super jupa. Oye, elegante jarri zarete, Totalmente. Bueno, ez dut txandala kendu, parkatu. Iñaki, apuntatu garenetaren ideia. Niri okurritzen zaitu videoklip txapelketa bat. Jak edanok gabiltzan etxean oren kirola eta zer egiten, videoklipat. Jopean eskaitu inor irabazten. Lo dicho. Eta jaietako ezinbesteko ez da, poteoa zelan egingo dugu. Sukaletik salara edo... Etxetik etxena, nire etxea zabalik dago, Oso ondo, bikote, baser Iñaki, zeo zer gehiago daukazu esateko, aprobetsatu orain hemen dituzula. Esan dakoa, jai batzordetik prometitzen diegula nahi duten guztiak. Eta ez dela berriro gertatuko hau, ez dugula dudatan jarriko haien pregonero profesionaltasuna. Eskerrik asko. Ondo. Asko gustatzen jaku gainera, rollo txanin moduko, harako jai batzorde bat, Harako olkiri guk ez dakagu, baina. Amaxizek uste. Oso ondo, bikote. Platuen etxetxoan sartzea, tartetxu honetan, eskerrik asko. Jarraituko dugu makinatzen aurtengo jaien asuntoa. Eskarpa handi bat, bale? Eta zain dut bat. Osasuna, maitasuna, eta askatasuna danantzako. Aupa zuek. Bueno, eta tartetxo honen ostean, eskerrik asko eta Galder, eskerrik asko Iñaki, placer utza izan da. Eta, urrengo tarteari hasiera emango diogu, urrengoan, beste pertsonei berezi batekin eukiko dugu elkarrizketa, nire kontaktuak mugitu ditut, eta, lortu berarekin hitz egitea. Orain badirudi, apurrat alperrontxea da, orduan badirudi siestan omen dagoela, deikata nabilta ez ditartzen. Orduan saiatuko naiz orain laizter berriro, bitartean bideotxo bat jarriko dizuet, bera purtsu bat aurkezten, eta seguro ezagutzen duzuela. Hemen doa. Eta azkenean lokalizatu dut, hemen daukagu. Hola, Juan Carlos. Hola, ¿quién eres? Soy Aitor, que te he dicho que te iba a llamar antes. ¿Aitor? ¿Zabaleta? Selayeta, sí, Selayeta es el que te ha dicho que te iba a llamar antes. Te parecerá bonito llamar a estas horas, ¿no? Que son las 8 y pico de la tarde. Que yo ya he cenado. Me estoy yendo a la cama. Joder, perdona, no pensaba que se nos iba a retrasar tanto ni que tenías estos horarios, ya lo siento. Retraso que tiene mi hijo. Bueno, ¿te ha gustado el vídeo que te hemos puesto? ¿Vídeo? Sois retrasados mentales. Ahí haciendo que me tiro, ya sabes, para luego la sanidad pública. Claro, en Dios, no haces más que gasto. ¿Qué te iba a decir? ¿Qué tal llevas el confinamiento? Bueno, con Corina. Sofía la ha dejado allí con su hijo. Yo soy confinado con Corina, el confinamiento. La corona ya la tuve, pero bueno. O sea, estás viviendo el corinamiento. Pues dilo así, más a gusto tocando pecho todo el día. Que soy un campechano. No hago nada, eso sí, me levanto, me hacen el desayuno,
Más bien, así ya puede vivir uno. Bueno, lo que he hecho toda la vida. Menudo vividor, macho. ¿Qué te iba a decir? Ahora que está el tema de actualidad, lo de los millones estos que te han encontrado en Arabia Saudí, ¿qué pasa? Se podrían haber gastado para la sanidad, para respiradores o para... Bueno, mira cómo estará el tema. Sí, respiradores para mí. Yo también tengo que respirar, no sé qué sabéis pensar aquí los españoles, ¿no? Claro. ¿Y yo qué? Y yo sin millones no soy nada. No me puedo ir de safari, no puedo regalarle joyas a Jolina, mi hijo Felipe, el pobre que está ahí con la periodista esa de televisión española, ¿no? De ahí estarás llamando tú, de la española, la buena. Mm, No, bueno, yo ya nos vamos despidiendo. Yo te estaba llamando de Aldesarra Televista, de Sarre Amberri Televista, de Bilbao, del casco viejo de Bilbao. Eso es de la ETA, por lo menos. Ahí toman por culo, hijos de puta. Ahí llamando de la torre de los batasunos, hijos de puta. Que no, Cago en bueno, Dios. bueno, Juan Carlos, te dejamos. Ale, muchísimas gracias, ¿eh? Que os den Ale, por hasta el luego, culo. sí, sí, venga. Ale. Bueno, eta oraingoan eta programatxoarekin bukatzeko gonbidatu berezi bat daukagu gurekin. Josu Bergara musikaria, urteetan zehar, bere musika eskaintzen ibili dena, azken aldian paroi txikitxo bat egin digu, txartu ez bautu goratzen bidan kontzertu berezi baten ostean, hainbat gonbidatuekin eta bar. Eta bueno, hemen daukagu Josu, ongi etorri Josu. Opa, ongi etorri, zerrik asko. Eta behin ezinbesteko galdera, zelan daramagu 40 aldia, zelan daramagu konfinamendua. Bueno, ja egun batzu pasa dira, ezta, gu hasi ginen etxien martxoaren 13an usteot, eta ordutik enona, bueno, amentxe. Da, ondo, orokorrean ondo, osasun aldetik bai familia izan dugu gauza batzu, baina dana ondo, zorionez, así que, bueno, aurrera. Postekoa da, gauden egoera honetan postekoa da. Hori da. Bueno, galdetzeko nengoen, badeko zu orain aprobetxatu duzu 40 alditxo hau gitarrarekin ikusten zaitut, badeko zu proiektu berriren bat eskutartean edo zeo zer? Bai, bueno, bakizue ni pizkat iragarri nuen horrela, ez? Nuela bindala urte bete paroitxu bat, azkenean beste gauza batzu eta aparte umiaz, azakita, ezin eban guztiagaz, eta erabaki nuen paroitxu bat egitea, baina ja neukan gogoa bueltatzeko, ez? Eta iragarri neban udaberrirako itzulera edo, kontzertu batzuk eman behar gendu zen, eta ja hasi berriro makinaria martxan jartzen, baina bueno, honegaz dana geratu dugu, baina musika egiteko gogoak eta hor dauzenez, bueno, egin duz gauza batzuk. Alde batetik egin dut kanta bat, gero joko dena dela kanta txiki bat umea hasta zineman egiten, da bueno, politxe geratu da, eta ari gara holako bideo bat egiten musikari bakoitza bere etxean, taldeko bandako musikariekaz, eta nik uste dut hurrengo astean atarako dugule. Eta gero ja disko horrea bestia prestatzen, ez dakit 2021 edo noizko, baina hortxe gabiz, así que bueno, bentsat zeo zer badago. Oso ondo, indar berrituta bueltatuko zarete orduan. Bueno, ez dakit indar berrituta hitz berezia da, baina bai, bentsat egia da deskantzu hartu dugule, eta bueno, neurri baten ilusioa piztu dala barriro. Bakizu gauzak behar da bela batzutan eten alditzu batzuk egin, así que bentsat funtzionatu da iroski horretari. Oso ondo, jo suposte naiz, aber sortea dekogun da urte bukaerarako ikusten zaituztegun estenak. Ja, venga, ederto. Bueno, Josu, mila esker, gurekin egoteko tartetxo hau topatzea gaitik. Orain kontzertutxo laburtxo batekin utziko zaituztegu, eta besterik gabe, hurrengo astean ikusiko gara, etxeko bizitza programa berri honetan. Eskerrik asko Josu, da hurrengora arte. Bale, hurrengora arte guztioi, bezarka da handi bat, asko zaindu, eta kalean ikusiko gara laster. Venga, aurrera, utzi. Ekin Josu Bergara. Arratzaldeon guztioi, hementxe doaz 2 edo 3 kanta zuentza guztiontzat, esperot ondo egotia, zaindu, zeuen buruak,
eta zaindu maite dozuenok, eta aurrera. Lehenengo kantue kolorez jantzitako egunak, egunotan idatzitako kanta berri bat. Batzutan bizitza, papatean iluntzen da, ustekabean datorren galernaren antzera, erdian harrapatzen zaituenean ekaitzak bizitzarekin dantzan. Bizitzarekin dantzan ikasi behar da. Kolorez jantzitako kometa bezala, haizearekin dantzan, kolorez jantzitako kometa bezala, haizearekin dantzan. Baina hala ere, dena pasatzen da. Ez dago formula magikorik, baina hala da. Erdian harrapatzen zaituenean ekaitzak bizitzarekin dantzan. Bizitzarekin dantzan ikasi behar da. Kolorez jantzitako kometa bezala, haizearekin dantzan, kolorez jantzitako kometa bezala, haizearekin dantzan, haizearekin dantzan. Bueno, hausia izan da lehenengo kantue, kolorez jantzitako egunak, eta hurrengoa urduri izena duko, eta, bueno, letrak esaten duena, da jeusiarren, behinta berriz altzatuko garela, eta horrela indartsuak izango garela. Amentxe. Bat biru lau edo hamalau, hogeta lau bertso txiki, pentsatuz eta pentsatuz, ta ez dakit nola idatzi. Askotan arnasa hartu eta paperaren kontra botaka, maitasun hitz ederrenak zarata bihurtzen dira. Urduri eskua eman zenidan, eutzi goiari bihotza, eutzi goiari bihotza, bihar berriz altzatuko gara. Behar bada harrapatu gaitu eguneroko asperenak,
ta agian lokartu gara. Sofa gainean etzan da. Apurka osatzen joan da gure arteko zubia. Ta ezer esan gabe heldu gara, gaurko egun berezira. Urduri eskua eman zenidan, eutzi goiari bihotza, eutzi goiari bihotza, bihar berriz. Urduri eskua eman zenidan, eutzi goiari bihotza, eutzi goiari bihotza, bihar berriz. Berriz altzatuko gara. Bueno, hortze urduri abestia. Gaia amaitzeko, zelan astemetan izan da aberri eguna, eta, bueno, azkenien ikusten da, ez? Bado dela batzuk gure dabela alde batetik ekonomia sustatu, eta euren interesa kapitalean dagoela, eta bago dela beste batzuk, bilatzen duguna pertsonak erdigunea jartzea, eta hor egongo dela talka bat etorkizunean, egon badago eta egongo da indartsuago. Bueno, horren inguruan hitz egiten dagoen kanta txiki bat, gure herriaren inguruan hitz egiten duena, eta oso modu apalean, baina gauzak zintzo eta argi esaten dituena. Herri txiki zahar honetan. Herri txiki zahar honetan, eskalestrik erraldoia, mendien bi hotza zulatzen porlanesko kamioiak. Etxir txiki zahar honetan etxetik bota dituzte, kreditua ezin ordainduz aita ama ta bi ume. Herri txiki zahar honetan ai, isilik nahi gaituzte, baina kantatuko diegu libre izan arte. Herri txiki zahar honetan erderaz etengabe, egunero todos los días euskaldunon kalte. Herri txiki zahar honetan kaiolan sartzen zaituzte, gure ametza kondenatuz euren mehatxuen menpe. Herri txiki zahar honetan ai, isilik nahi gaituzte, baina kantatuko diegu libre izan arte. Herri txiki zahar honetan korbatadun putreak, ere eta ere ari dira betetzen haien patrikak. Herri txiki zahar honetan kulturantzako laguntzak, makro jaialdi
tantzekoetan gastatzen dituzte gehienak. Herri txiki zarronetan, ai, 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 isilik nahi gaituzte. Baina kantatuko diegu, libre izan arte, libre izan arte, libre izan arte. Libre. Agur danori, zaindu asko, eta hurrengora arte.